Kaixo, beitu ni Amaia Gorostizaga Otsoa deribenaz. Gernikako Institutoko Matematikako irakaslea 2016 urtetik. Eta justo ikasturte horretan ezagutu nuen Inspira proiektua. Bai? Neban parte hartu, urren urtean parte hartu nuen, antolatzaile moduan eta mentore moduan mutilekin lanketa egiteko. Horretan aritu naz pare bat edo 3 ikasturteetan, gero, lehenengo DBH-en ez dut klaserik emon, eta orduan beste irakasle batzuk parte hartu dute. Baina antolakuntzan, hau izan da, ez banaz erratuten 10. urtea antolatzen. Kaixo, ni Aintzane Zarrabeitia Garotetxe Berria naiz, teknologiako irakasle institutu honetan, eta duela 9 urte hasi nintzen proiektu honekin. Eskidetza arduradun bezala antolatzen ibili ginen eta aldi berean mentorean nintzen mutilekin, gelan. Hainbat urte eman nituen mentore bezala gelan lanketa egiten. Eta gero beste urte asko ere bai antolatzen jarraitzen eta lanketa egiten duten mentorei laguntzen eta baliabideak eskaintzen. Niri oso interesgarria iruditu zitzaidan. Ni eneukan inolako esperientziarik arlo honetan. Hemengo irakasle batek animatu gintun, Aintzanerietan niri, batez ere biok izan gara proiektu honetan parte hartu dugunak hasieratik. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Neskak, lanbideak, zientzia eta teknologia, dana nahaztuta, eskidetza, estereotipoak, hainbat gauza lantzen dira, badakigu mirariak ezin dugu zela egin, baina, gure tantatxua jarri dugu. Orain dela 10 urte, ni oraindik ikastetxera heldu gabe nengoenean, hemen irakasle arduradun zegoen itxaso, arek proposatu zidan, ia proiektuan sartuko nintzen hurrengo urtean, eta baiezko eman nion, jakinda oso onuragarria dela lanbideak, estereotipoak, zientzia eta teknologia mundu hori neskari ere zabaltzea. Eta argi neukan mentore bezala sartu nintzenen ere, naiz eta guk azaldu hori bakoitzak nahi duena eta gustoko duena ikasi behar duela. Eta hori beti transmititzen nuen nire mentoria egiten nuenean. Eta uste dut horrela izan behar dela, naiz eta gero neskei ere nahi dutena eta sinesmen hori eman behar zaiela. Uste dut Inspira proiektua betetzen duela holan ikastetxeetan bere lekua, betetzen du, 6 ordu dira, gitxi da, baina nik nahi dut pentsatu zeo zer ereiten dugula proiektu hau egitean. Baina ezin dut konparatu beste proiektu batzuekin ez ditudalako ezagutzen. Niretzako berez egiten dutena da kanpoko mentoriak etortzen direla ikastetxe barrura eta kanpoa edo mundua, lan mundua ekarten dugula ikastetxera. Eta horrek egiten du berez Inspira proiektua. Argi eta garbi esan hori ezin duela pentsatu. Bardin dotzo neska zein mutila izan. Zebe badagoz mutil batzuk igual pentsatzen dutenak ez dutena balio, ni matematikan txarra naz, ni fizikan txarra naz. Ni bintzete beti saiatu naz hori burutik kentzen. Eta animatzen eta lan eginda gauza asko lortzen direla mundu honetan, bizitza honetan. Eta hori kentzeko burutik. Da gustatzen bazaie, alegintzeko, saiatzeko, da seguramente lortuko dute. Beranduago bada, lortuko dute. Gustoko badute egiteko, ez etzitzeko, sakrifizioa dela baina lortzeko eta eurek nahi dutena egiteko bizitzan. Ez da ingenieritza bat, batzuentzat mutilak direlako ingenieroak izan behar direla, ez danok aldugu egin ingenieritza bat. Orduan, mesedez kentzeko burutik ezintasun hori, eta estereotipo horrek apurtzeko. Ez da erreza, Ze batzutan pentsatzen dabe, zientziak ez da niretzat, zientziak, estereotipo horiek gabiz apurtzen, baina kostatzen da. Orduan,
lehenengo eta behin gustoko duten hori egitea, ze bizitza guztian egongo dire horretan lanean. Orduan, argi dagoena da, lan egin behar baduzu, gustoko duzun gauza baten lan egitea, askoz hobea dela. Oso baliotsua garelako. Beste ikuspuntu bat sartzen dotzagulako ere, arlo hori demostratuta dago. Emakumeak sartzen direnean arlo horietan, beste sensibilitate bat sartzen dute. Animatu behar dira. Naiz eta pentsatu gizonezkoen mundu bat dala. Beti daukate hainbat gauza aportatzeko, eta ez dakit, ezinbestekoa dala emakumea horrere egotea. Arlo guztietan bezala. Zientzia eta teknologia ez da gauza aparteko bat. Danok sartu behar dugu horretan eta gizartean emakumeak bizi garenez hor ere egon behar dugu presente. Ezin dugu gure burua eskutatu eta esan ez dut balio honetarako. Danok gizartean bizi gara eta danok behar dugu eta sentsibilitate hori sartzea zientzia eta teknologiatan importantea da. Bueno, lehenengo, ingenieria oso zaila dela, hori da igual neskek daukaten percepzioa. Igual, bueno, adin horregaz ez dut uste, baina igual bebai ordu asko etxetik kanpo, enpresa mundua, ama izan nahi badot, ez dakizelan ustartuko doda, nire bizitza, eta lana, igual horrelako gauzak, baina nik pentsetan dut lehenengo DBH-ko ikasle neska batek ondino horretaz ez dut uste pentsatzen dagoenik, bale? No creo. Bueno, ni nekazal ingenieria naiz, eta lehenengo nire adibidea ipintzen diet. Nik ere ingenierietza ikasi nuela, eta oso gusturako nintzela, ikasketa prozesu horretan, eta estereotipoa del señor con traje y barba, ingeniero, hori esaten dute beraiek, apurtu egin dira. Ingeniero izan aldu edonork. Eta horregaitik, hor estereotipoak lantzen direnean, bai azten gara esaten eta emoten, baliabideak eurei, lanbide desberdinak daudela eta danok darela gai ingeniero izateko, edo beste kasu batzutan, beste lanbide batzutan gertatu den moduan, gizonezkoana ezan izen lanbidea, gizonak ere izan aldutela lanbide horretako partaide. Alde biak landu ditugu. Bueno, Inspira-STEAM, da proiektu interesgarri bat. Ikasleekin lantzeko. Hainbat gauza lantzeko. Eta neskak enpoderatzeko apurtxu bet. Denbora apur bet, euro bakarrik libre sentitzeko, eure pentsatzen dutena esateko mentore horrekin. Ze mutilen aurrien kikildu egiten dira normalean. Orduan, euki dutenean espazio hori, naiz eta oso txikia izan, denbora aldetik, horregaz geratzen az. Inspira-STEAM, zientziak, teknologia, artea, matematikak, uztartzeko proiektu bat, kanpoko mentorea ikastetxera ekarteko eta leku honetan uztartzeko lanbideak eta ikastetxea biak batera, ez da sarritan egiten, ikastetxea sarritan ez dugu kanpora urtetzen, orduan, ikastetxera etorri dan kanpoko pertsona horrek hurbiltzen du, kanpoko lan mundua eta zientzia mundua, teknologia mundua ikastetxera. Orduan, niretzako hori oso importantea da. Eta neskak enpoderatzeko momentu bat txikia, baina badaukate momentuari.